eta guk sasoian porrua badaukagu, sasoikoa. Bai. Eta ingo duguna da, gare batean egiten zana. 3-4 osagaiekin, altza moduen tripa behete, eta plater goxuak egin, eta gero aprobetxatu. Eta guk ingo duguna, lehenengo ingo ditu porru batzuk, porru egosiak, eta ero botako dio olioa eta baratxuria fregituta gainetik. Hoiz izango da aurreneko errezeta ingo duna. Eta porru horiek egostetik ateratzen den urarekin, ur hori ez du botako, ze izango da azkenean porruan zapore guztia, bigarren errezetan ingo du sopa bat. Porruan sopa bat. Eta holan, bueno, bi errezeta batekin atako ditu. Porru, azken izango, hemen zer daude, 5 porru zistrin. 5 porru zistrinekin, 2 plater errezatea aldia. Eta goxuak, eta tripa pixkat holan, bintzat berua, zerbait, tripan sartzekoa. Ez tala gutxi. Eta gero, iritsiko da, 3. errezetara, eta 3. gaztainak ibiliko jo. Gaztainak ere hainbat jandako izango zara. Asko, orduan gaztainak fijo izateon. Gaztainak... Eta gaztainak zera, normalen erreta, ez? Bai, egosita. Egosita, uretan egosi eta... Uretan egosita, bai. Erretzen denbora asko behar izaten zian, eta gaztain egosie, gure menun sartzen zian ura. Eta gaztain irinek eta holan ezautu zuen? Ez, gaztain irinek ezautu, baina gaztaina asko jaten orduan. Bueno, nola izaten zen eguna, holan, jane orduan, gozaltzeko, normalian? Gozaltzeko guk garaien, nik 7-8 urten euskela, gozaltzeko talotesnea. Horixe bakarrik. Talotesnea izaten, beste gizon izaten. Gero ora, handik urte batzuta mejoratzen guntzian eta aie. Guk gurian morokila ditzen. Bai, aie izaten da, baina azera-azeran hori izaten. Bueno, porruak oin ingoitua dena, garbitu eta zuria bakarrik ere bailiko du. Hau da, izango zen azkenean, porrua pinagreta eran da, askotan janak izango zaete, hori iteko izango zen moduan. Txuria ibiliko du, eta berda beti, erabili aldugu salda bat eiteko, ero dena alakoa, baina guk kasu honetan txuria ibiliko ditugu bakarrik. Kaferik eta holan, izaten zen Laureano? Bueno, kafea gutxi, Atxikori igual ibiliko zen? Kafeare razionamentu izaten eta kafea gure amak egiten zian, kafe ale batzuk, eta gero garagarra tostauta. Garagarra botatzen zian? Garagarra tostauta bota, eta gero txikori baun, txikori jarekin. Eta berotzeko ilatie hon beko egurre, sutantzen egurre, guritutatzen egurre, ura sartzen zian, arekin berotzen zian. Eta gero ura pasatzen hon, baten, trapu baten pasata, ura izaten kafea. Kafe ale gutxi, Gutxi. Horren, niko argi egerateko zen, ez? Bai, txikori bizkate beltzen zian, kolore ematen zua, baina bai. Eta nik egia da, ohitura hartzen da, atxikori hartzekoa, eta guk gure etxean nire amak gaur egun oraindik atxikori botatzen dio kafiari. Bera, esan dugu, kafia bakarrik eta atxikori pixkat beti botatzen jo. Orduan atxikori asko. Kafe ale gutxi eta gero garagarra tostatuta ditzean, ura txikitu. Eta ura botatzen zegoen, da gero, ilati bat bota, eta alegin iraginera, da gero pasa ura, trapo bat egin da, ura izateon, orduko kafea. Eta lehen, gara, esan duzu, paskaltzeko normalien, babarrunak, ero, zentzekariak, koiarakoa. Babarrunak, da urdai busketan bat. Urdai izaten duen kalte egiten dola, baina orduan etzian kalte egiten. Neurrin jaten zian da, behatza moduko busketa bat, eta... Hoxe, justo zaporia amateko pixkat, eta listo, Baina hori egunero? Aukera izaten zen nolan pixkat aldatzen? Egunero, jaietan pixka bat aldatzen zian, garbantzu ere jartzen zian, garbantzu pixka bat, eta gero, bakaila osatin bat egin, tomatik egin, pixka aldatzen zian minun gutxi jaietan. Oso gutxi. Atzen horra aukere, gaur egun daukela. Gaur norbait jatatzen diozu egun baten bagarrunak eta aurrengoan baita, eta keja. Baina, gaina, konforme dute ginean, guk sufritu egin duan, orduan gurasok asko sufritu ziren. Guk ala zalako jaten egin duan, da igual zu baten ziren. Eta gure aite zanak esaten zian, egunero jateko gutxina aspertzen zona, zala babarruna. Babarruna, indioa, beha. Zer zango zian izango guk, kokotxa egin da, ezkenduan probe egin da. Dan sinistu egin duan. Eta hor, zuek baratzik eta basan nuketan? Bai, baratzako eskora egin duan, bai. Orduan, bueno, gutxinez ez, baratza baseoenean, bai, orko jateko bai, izango zenuten, ez? Bai, baratzak azazala eta tomate pixka bat, eta beti zehozu izaten baino, neurri nurare. Eta, bueno, momentu baten aipatu zu, razionamentu, hor daukezuna, ez? Bai, razionamentu, bai.
Eta hori nola izaten zen? Hori, ez zuen ezerre, eta gerra ondoenen 1939, Bai. Oita meretzin, azaldu hori, eta hori izate hon, bale batzuz erean, eta bale hori egiten denda, eta dendan ematen ziren, laurde matolio, Bai. ematen ziren, 100 gramo garbantzu, 100 gramo arroz, gauza, zak. Oinarrizkoak, Basiko, azukrea gorri izate hon, gorriko amasa bat egite hon, azukreak asko zuen, baina orduan bakarazian dura amasa egite hon. Ogi ere, razionamentun, ogi beltza izate hon. Eta ogiak irauten zuena? Bai, irauten zuena, gaina pixka duzaitu ition bela, ala musko gauza ginen da, eta animalik ekasi etzien jaten. Nik lehen da biziko ogi zurie, 10 bat urtegin ikusinean. 1955 horrexen. Dala hogi beltza zean. Eta hau izaten zen, ordainduta ero hau eman? Ez, ordainduta zen. Balek eta ordaindu dituen bai. Eta gero zean, klaro, orduan aberatzako gotu biltzen jun. Iru ez zegoen da, zean kontrabandoa estraperloa, esaten zego estraperloa zeuna. Klaro, handi erosten ziren. Olio gehitien baldin bazon, 2 peseta zer, 2 peseta, estraperloa izate hon, 18 hogeita hori izate hon. Orduan estraperloa bazeoan, baino, diure zeukenak. Eta gaina estraperloa kastigauta zeoan, katzela zartzetu estraperloa harrapatu ezkio. Eta, hor, egun berezitan, ez? Gabonak, ero ospakizun berezitan da, ze izaten zen gabonetan? Zuen etxean, gabonetan ze jaten zen? Gabonetan gure etxean jaten zian, lehen da bizi sopa. Gero, bakailaoa, zaten zian, saltxano, patatak inola, eta gero, konpota. Hori fijo izaten. Oine, bai, konpota bat zeo. Bai, gurean bai konpota, urte, eta makailaoa ebe normalian urtero izaten den. Bakailaoa izaten zen. Razionamentu ematen zen, bakailaoa bastante baltzen duango bai. Oi, bueno, hau gatzetan ez da, ez? Bai, gatzetan bai. Gero gezatu egintzian eta... Eta postre gezuan orduan, postre egon, garaiko frutue eta gero, zagarrerrea, zagarre gozie, eta gero konpota. Intxaur saltza, norbait egin zuen, intxaur saltza? Bai, hori izaten zian intxaur saltza ere bai. Eta gero, garaiko keizak, misperak, eta jun. Oin, kusireina egun megizte, kusireina misperak, usteldu da hola esaten dira baino. Eta ordugu gauzak, orduan postre gezon. Eta esan da zuena, aragi eta holan gutxi? Aragi oso gutxi. Razionamentu ematen ziren da aragi oso gutxi. Eta gaten zan puska bat, jaietan da hola xe, nika urdai ere, bai, urdai ere razionamentu ematen ziren zatika ematen ziren, da ura, indioa jarreta, ura fijoa izatea mazkarie. Horri izango zen, azkenan, baserria eta zeukatenak eta gana hogate zeukatenak, hobeto xo jango zuten, ez? Hau pixkat nik bere izten guliek. Orduan gara hartan baserri zeukenak, hiru motaituen, baserri zeukenak, danetik, lujoik ez, baina zeuken txerri hiltzen ziren, ardizarren bat hiltzen ziren, ogi ere labesu ebertan egin ziren, labesu ogi egin ziren, eta arde gutxi. Gero beste batzian, kale baserri egiten, orduan, herritan, kale baserri. Gure herrin bertan, seguran bertan, 16 kale baserri egiten. Hak egutzen ziren, txerri bat egutzen ziren, behien bate bai, hak pixkat hobeto xio. Kale gorrin, kale soilen, gu bestela gendera, gu zazpila ginean, guk gozea eta asko pasagundan. Nik askotan zen dira, tercer mundistak gure izan ginela bolara baten. Bai. Esan duzu, Oain gehiagizok. Oain ikusten diat, jana biltzen dituk, da ahatzotzetunak, euko hipermie. Baina porzentai haundi bat, gainezka bizide janakin. Hori esaten da, mundu erdia hor daude, gainezka daudela eta beste erdia begozekin. Eta zegoen dik gaur egun, toki askotan daude, zuek garai batean egon ziren. Bai. Eta hori tristia azkenean. Bai, tristia. Gaizki banatuta daula mundua. Gaizki banatuta. Eta zuk esan da, azkenean baratza, baserrian biziziena, oio batzuk izan arrautza jango zituzten, beia esnia izango zuten, baina... Esnea bastante izatean, behiekin da esnea izatean. Larrea bihaltzen zuen behiek, ez zuen pentsuik imatei baino. Baina larrek eta bintzak, garbiak hor da, garbi egon zian larrek guzti. Gaur egun hor daude utzita, zemate... Horun burrukan hiltzetun, zelaiek bate belarra harrapatu ziola eta bena, oain batzuk gueri. Lehen horrek uste dut, razionamendu kartillatan da hola bat, hau zan, ez? Tercera kategoria. Kategoria zeuden loran? Bai, kategoria zeren, bai. Txiko jaunek, txiko aitek. Balin batzuen lan txar bat,
lan gor bat esateatu, o kanteran daiten zean, aregia geixo ematen zean arei. Bino, en cambio, baldin bazian bat etxen lan suabea zeugena, xastre bat izate bateako eta hori... Bai, ez da horren lan fisiko, bai, lan fisiko, bai. Fisikon gora araberan, lehenengo bigarren da hirugarren mailan izatean. Eta orduan, normala da moduan, ez? Horre, lanian kanteran ibiltzen zenak, horrek gehiago, janbatu lanak gehiago egiteko. Bai, eta baserrin gor lalaiten zonak gehiago izaten zian, eta bai. Bueno, Jan, egun bereziak aipatu ditu. Zure bodako janataz akordatzen zera? Bai, indela 56 urte, bodan izatean guren, entremezik izan orduan. Hori gerozkoa, bai. Entremezik izan, sopa, izaten zian, fideo sopa, legatza eta oli askoa. Eta gainen tartea. Eta listo? Bodako tartea, ez zen beste izaten. Eta viaje nobios nora? Oso urruti ez. Bertati. Ba, zenba jente esatu, bai, ni Madrilea jo nintzen, eta ordo Madrilea jutea izan, munduan beste puntara jutea. Beste punta jutea. Oain inor, eskaitu, hemen gehiagoan jutea ditu, Txina eta Zeginoa eta Baginoa eta... Baina, bueno, gari batean ez, ja etxetik ateratzea, herritik ateratzea, zutzako, suposatzen, Donostira etortzia, hori gaur egun edozein momentutan etortzen zara. Baina orduan zer ikian behin, ero hola? Gutxiotan igual. Gaina komina behar lehenengo autobuse zerean, autobuse kombinatu. Gero trena ergin harrapatu, gero aliatu, gero bueltan. Eta iake boda ezan dianetziko nire bodea, fakturia zitatik herri badiat, kostaon gaurko eurotan 75 sentimo. Pertsonako? Pertsonako bai, 125 peseta bai. Bai, gaur egun 125 euro die pertsonako. Bai, gutxi. Hola, konbat ateatzen, bueno, ez, gutxi xo, baina ba, urruti ez da ibiltzen. Bai, hola, izaten zian orduan, ez zian boda ez goikoa eta ez bekoa, tarteko boda bat, oseak. Eta janan da, presioak eta hona pixka bat buruan baduzka, zenba kostatzen jana, ero holako kontuk eta? Bueno, zan dian la olioa kostatzen zian, 2 peseta, 2 peseta kostatzen zian olioa, gatzata, arroza eta horik eia peseta jautu gabe, eta hola, zentzen bizto. Eta eratekoa da ez du aipatu ezer? Erateko ardorik, zahardua egoten zan, ero olakorik, ero ura bakarrik? Zahardua egiten zian, bat zian, zahardua baserri askotan egiten zahardua, zaharra asko izaten zian da. Zahardua egiten zian, bai. Eta kaletan, bai, toladeak izaten zian da, han egiten zian zahardua. Eta zahardua egiten zian asko, ardua, ja lujokoa zian. Zagitan ekartzen zian da ardua gutxixio. Gure haitek esaten zian, ura lantegi, lanea joan, beha fontanero, interno zian da, ura lanea joan da, ogi eta ardoa ematen zuen etxea, ez zala eozen izaten zian. Oin esken nioke, ilangile bate ogi eta ardoa intzeo, gaztaia, ura ez, gehi. Bai, lehen bitu aipatzen egon gara eta berak elauren esaten zuen, gaur egune berak razionamenduana urtean, aste pare bat, 3 aste, jaiteari jarriko ziola pixkate ekusteko. Nik etzua topa aura, eta oingo me gaina gutxi opa ziat, eta ino etzua topa aura. Baina pixka bat, behar likek 3 bat hilabete gu pasaren duena ikusteko, nundinoa gabiltzen, ez da? Oin eke jauetia etxuk eta... Oaine porcentake bat egongo dek ez daukena, ez da, jana biltzen dituen horik eta horik karitasera, eta hori nahiko lan izango dek. Baina porcentai haundi bat irakiten, janakin da. Ogi mamitan bizi gara da. Ogi mamitan. Uden gaineko bitxetan. Laura, no, lehen jaki gutxi, baina jaki horiek mantendu inbarko zientokin batean zeudenean, eta frigorifikoa... Oskailu horik etzea ban orduan? Oskailu, ondiko entorridek. Orduan, bat izatean freskerea, etxe guztiten egotean freskera bat. Horako lauki bat, sare itxikin, dana forrauta, eta eulik eta ez zartzeko, eta ura izatean. Beti egon behar izaten zian da, oaine bazarek eta danak iparraldea behi da. Iparra jotzen zualekoa, fresko izateko. Eta aldala itzaletan beha izan? Bai, itzaletan. Itzaletan izan. Han izatean, sobratzen zen apurre bat, egun batetik bestea, eta janazko etzean sobratzen, oingo frigorifiko gara getzuan orduan da. Eta egun batetik bestea, han izatean. Gero besta bat, gatza izan. Jana iraun iraituko gatz.
Eta gatzik eta izaten zen Bai, gatza, gatza izaten saltzen zien, bat panaderitan galtzen zien. Deposito, deposito, biak ezen zien gatza asko izaten, bai. Gatza asko izaten. Eta horre, esan bota. Eta gatzakin jartzen joan urdaiek, baseretan, urdaiek da urdaizpiko eta gatzetan. Gatzazkak izaten joan aska batzuk, arrizkoak, han gatzetan. Ura izaten mantentzeko, konserbatzeko ura izaten. Guke, nik esautut, Euban, ni nintzen auzuan, hor zegoen Eubako sindikatoa ditzen genioa, eta horra bertako basaretara jute zien, gauzak basaltzea basareko kontuk, eta gero Bilbora ematen zituzten da hori, eta nik han esautu nuen, olioalen botila gaur egun bezala ez saltzen. Zegoen, katxarro bat, olioa, zuk zenbat ordaintzen zen duen? Bai. Litro erdi, 200, ero horren beste hori banatzeko. Bai. Horon, botillakin, zu juten ziren botillakin, eta botilla hori bete itezin zuten, Bai, markatzen ziren zenbait ematen zuen, bai. Hori da. Hori zautu nahi, nik. Aspaldiko kontu zarrak zuetako askok bizituko zenituztenak, eta, bueno, ondo atorrela. Bai, ekartzea berrio ere. Ondo ekartzea, bai. Bai, hoxe. Eta hori, oitura hori baldauko zuzuke hilobei da, kontatzeko bilobei da, lehen garai batean, zu onduan eseriko zinetean. Bai, kontatzen eta haitzen die, eta gero papel asko zuzka gordeta ordukok eta gauzak, eta mantentzeko bestat izatean arrautzak, olioak egiten zizurean udaran gehiago, negun mika egiten da, eta arrautzak karetan konservatzen. Karetan? Bai. Karea, karobitatik harri gitatzen zurean, eta ieltzero zienak eta agegutzean aska batzutan, egosi egiten zien karea, irakin karea, harrie, eta gero harrekin masa bat egiten zen. Eta masa hura hartu, eta arrautzak angordetzen zuen udaran neguako. Bai, karetan, oso ondo egiten bai. Dozena bat, asko izaten, baina karea masa bat izaten da, otz izaten da, han konservatzen. Hori, hiru mantentzea hori zion. Preskerea, gatza eta hori. Eta gero, karea baratzetan behibiltzen zen, asko, bai, eta baratzetan. Fijatzen maldi maiz karea, baserri pilea batzuk zurie. Zurie, eta hori kanpotik ematen zen, ez? Bai, kanpotik ematen zen hori. Eta etxeene pintura egetzean eta karekin izaten. Zerak, sukaldeek eta ikuluke bai, eta gainako habitazioke bai, da karea, izugarri izaten. Eta gaur egun ibiltzen dira, zenbat, kare labero daude hortik, baina erakuste dituzte jendiai erakusteko gare batean, ez? Karobik, hori ez zitzen atatzen. Hane Durangaldeanik ezautzitu batzuk. Karobi eta dira gehiago bat jendiai erakusteko gare batean. Karea izugarri izaten ordu. Zate bateko orduan enterraue elizan eikizturean. Seguran bertan 1800 urte elizak geho hilerrik eramusantu geroztiko dituk. Eta eiken ziren gorputze bota, kajai gabe, eta gero karea gaineti, dezintzeko. Karea janitzen zuen dana. Bai, karea asko ibiltzen orduan. Eta karobi ditun, eta janantzako ere bai, eta etxe zuritzeko, eta... Oin, karobiak eta ipatu dituzua, ni ikatzet horrezat, lehen ikatzate gotezan, neguan da horre, zue kalian bizita, etxia nola berotzen zen? Etxia zer ez, etxia berotzen, zugaldea bakarrik izaten zen. Zugaldea berotzen zen? Handi aurrea... Eta hoian, gelak otzotzak? Gelak otzotzak, handi aurrea izan, orduan etxian, kalapazik dut, ematen dinduan ladrilu, Zutan sartutako... Ladrilu berotu, eta trapo batekin bildu, eta hankak, eta geroa, etorri poltsa beroa, bueno, ura gorra, unazian. Baina gaur egun daukaguna hori, ez? Hartu eta itxurrikik urbero bat, eta alako konturik eta alakorik ez zer, ez? Ekonomikan izaten urberoa, ekonomikan zu egiten zan ondo neguntzen zian zea bat, ontzi bat, eta berotzeko katxarro bat, eta handi udetatzen hona, zakin da, hola izaten. Oin bezala, kalefazioa eta, bueno, ikitzen. Hori getzeoan. Hemen, gertatzen da, etortzen jenean jentia kanpotik bizi izan diena hori, elektrizia gabe eta harrituta geratzen dira, hemen gu nola, elektrizia dira, ura, itxurri bati, jendia, garai batean tokatuko zitzaion itxurrira jutea urbila etxean urik ez zegoelako. Gu, askotan, gure herrina, urbila udaran, udik etxean izaten, da baldeka etxea jaso. Eta baldeka, ekarri. Oain erropatzean garbitzen orduan. Eta erropak eta, amak eta hori garbitu nun garbitzen ziren, etxean edo? Etxean. Eta gero aklara hau erreka jute joan, izarak eta zehatzea, aitzeneko tokea ematea erreka jute joan.
Orduan erreka garbiak egon ziren, gaur egun errekara junta. Akabo. Bueno, porruak egosi ditugu ja, eta oin ingo duguna hoxe, oliotan, baratxuri batzuk erreko ditugu, gainetik bota, eta listo. Lehenengo platera, garai batia moduan, zegoenakin, eta bueno, hau, haizue, porru batzuk egolan oliba on batekin, noski, bueno, garai batian oliba zango zan... Olako zartainkerea... Ez, orduan burniskoko beltzoiek izango ziren. Aretan tortillak egitea, artistak izan behar ziren tortillak egiteko, ze gaur egon honetan ez da ezerpeatzen. Eta lehen esan bezala, ur hau, gero iragazingo dut, eta ur honekin ingo du, loitu ingo du, irin pixkatekin eta izango da, sopantzeko bat ingo du. Ogiakin, besperako, ogi lehorra fregituko dugu pixkat, eta tripa pixkat betetzeko, sopa ura bakarrik esartzeko, hoxe botako dugu. Garbi gaina jana. Garai batian garbi jaten zen, nahi eta ez. Bai. Orduan kolesterolak eta loko kontuketezin ibiliko egongo. Orduan beste aldea zian. Orduan jana jate zolako izan, petxuti hiltzen zian, eta oain berriz jan gehiekin beste aldea gotzek. Bai, hori gertatzen, mundu erdia hori gaixotasuna dira jan gehiagik jaten dara. Baina hori egia da, gaur egun ezin bizi gara oskailu iriki eta gauza pila bat. Danetioko. Oingo umek meriendatzeko ere egutzen dira. 10.000 gauza. Zei gauza, eta hau ez dena. Orduan ez dena egetzeoan, hitz hori itzian izaten ez dena. Bakarra hauten zean beharko jan. Eta afalduta, zeizan afaltzeko normalian? Afaltzeko ere, genialen talotesnea, gazteinak, patata pixka bat, patata izatean, bakelau pixka ama guztua emateko zauta, patata erosita, zera botatzen zean, ipargorri hautxe botatzen zean pixka kolorea emateko. Olioa purrema belimazan, baina olioa ez zegoen. Olioa gutxi, orduan hoxe, txarrian koipiakin, zeboa, karnizeritan zeboa partzitzen ziren, eta txanda hartzea jute ginean goizetan, zebo pusketa bat hartu, eta ura urten zian, da handik kutsara bat egin da. Eta hoxe ibiltzen zen, kozinatzeko. Kozinatzeko, guztua amateko eta... Eta patata gutxi izan duzu, o patata goten zen? Patatea etzian neotan asko, patatea razionamentu nematen ziren patatea. Razionamentu nematen ziren patatea. Patatea egin genduan, baino neurrin. Errotake, ez zuen nahi ene. Hori izan, errotak izango ziren zerbait, bueno, presiatu, Baino presintauta etxeran, Bai, Presintau etxestu errotak. Errotak ez zaugen, nahi ene iotzei. Errotak juten zian, inspektoreak baltzile, inspektoreak juten zian, eta... Eta hori zatik? Ez iotziatik, ez zoan da, entregatu, miar izatean gari eta... Ez zoan, nahi ene egiteak eta... Baina orduan trampea zuen pixka bat, lehenengo juten zian, inspektoreak baltzile juten zianen, uste sukaldea pasatzen zuela. Han eman pixkat eta harke, pixkat. Eta behar galde egiten zuen garaien, gauen presintuak kendu, baneko bazuzkean, eta gauetan iotzen ziren. Besta hotz atatzen ziren eunez da, eguetan da. Eunez atzea presintua jarri eta trampa bazerean bai. Zarbaikin behar ze. Bai, beharko. Eta entzun duzu, eta ez gaina ez lujua jateko, azken irin pixkat izateko. Ogi jateko. Eta ogi jateko. Ogi jateko, eta aie pixkat egiteko, eta ez zuan... Gaur egon esaten, pan con comida de tontos, orduan, ogile izan ezkero jateko, nahiz eta zer sartu barruan. Orduan, postre egitzen izaten, zenbait postretak itzen egiten, eun igual. Liburua daude, betxo? Bai. Hau, bueno, honek baditu urte batzuk, honek, hau, noizkoa da, Maria de Mestaller, 1945. Baina, bueno, altzuenak, ingo zitun, bazaduden, baina hau zeinek zeukan aukera. Oin bezala arrautzea eta etzian, Bueno, errez, merke, aurreneko errez eta, listo. Oin, hau protingo, hartza humuz, segitzen ez. Bene, lan eta. Jepa. Bueno, a ver. Batxu pixat hartu dugu, sabore pixat. Porrua badauka saboria, Porrua bada... Saborea zeuge honek, ondo launduta daulako ere bai, Olioa ondo. Ondo launduta zeugau. Hemen ogiakin ondo bustitzeko gero. Laureno. Azkenien, ez?
porro batzuk egosita. Eta merkea eta gozoa. Hau baino, plater merkeagoak gutxi aurkituko dituzu, Egi esan. Oain bazer platen merkek, minio komunistanak. Baina horrek ez diona. Irugiara Hau osasuntxua. arrautze gine plato eharrek, baina bateko kolesterol da besteko tensioa eta... Neurria kontua da. Bai, neurri kontua, bai. Horrekin be, kartillak jun behar eta Bai. apur bat, uxe. Una bazere guaine, merke, baina ez da komenita. Orduan dana komenion, orduan nio getzen karte egiten. Dena ona. Dana ona orduan. Orduan ikargazki fijatzen bali maiz ordukok, pertsona danak lepo meak ikusten juge. Bai. Orduan izenak eta gutxi. Bi egaleko lepo, oin izte bi egaleko lepo ikusten, Oin dana bat zuen. Hori janeketik. Ze kontu. Hoxe. Bueno, guk holako kontuk ekartzen eta kosinatzen jarraituko du, eta oin esan dakoa. Salda honekin, sopa goxoa prestatuko du.